Egunon, Felix. Felix Obieta. Egunon, igual. Feli. Bai. Zer moduz? Oso ondo. Ondo? Bai. Hemen, astileroa izan zenari begira? Bai. Astillero ibaia eta dana, bai. Bai, ezta? Bai. Burutik pentsatzen dut, gauza asko pasako zaizkizula, ezta? Bai, denpora asko egin nuen hemen lanean. 74an hasi nintzen hori aprendizajea edo. Bai, ontziolan bertan, ezta? Euskaldun ontziolan? Bai. Feli, Deustuko zubian gaude. Bai. Hemen egurra latza egontzen. Bai. Hartu egintzen duten, eman ere bai, ezta? Bai. Denetarikoa bai egon zen bai. Bai, gogorra eta momentuak latzak eta gogorrak ez ziren 84koak. Bai. Eta 84an etorri zen. Bai. Gobernu sozialista, Espainiakoa, bai. Soltxaga, bai. eta industri birmondak eta plana, eta bar, ezta? Bai. Gogoratzen dudana izan zen, abenduan erabaki genuen hemen langile guztiok edo behin bat bizitzea astillero barruan, eta orduan izan zen, gogorrena hori izan zen, eta hori iraindu zuen abendua 28 arte. Itxi zuten arte, inuzente egunean, ezta? Bai, hori zuen. Astileroan, ontziolan bertan bizitzea erabaki zenuten? Bertan loin, bertan jan, eta bar? Dana iten zen hemen, bai. Nola konpontu zinaten? Logistika aldetik eta... Ni, beste kide biegaz, egon ginen 3 orok, goze greban, 25 egun, orduan, gu printzipioz aislatuta geunden, eta orduan, zer bagenekin, baina hor bertan ez geunden lez, orduan, zegoen be klinika bat astillero bertan, eta klinika bertan egin genuen hori, encierro hori. Ke poto batek irudika dezake esaterako, Euskaldunako eta beste lantegi askotako behar ginen borroka. Poto horietako bakoitzean, keaz gain, duintasun, ilusio, itxaropen eta amorrazio zatiak jaurtitzen baitziren. Lehen aipatu dugu, telebistako iruditatik, ikusi ditugula guk irudiak gogoan ditugu, eta hor, benetako borroka zegoen, polizia eta langileen artean, egunero, pasibideen joko bat zela, batzuk alde bat, besteak bestela, eta hemen egurra. Nola armatzen zinaten? Zain nuke, ia gerrilla bat moduan, zain nuke, sorbertzian, torlojuak, itxafueguak, harriak. Bai, tiragomak ere, eta hor, jende trebetasuna zegoen eta borrokatzeko prest, eta orduan, hori izan zen historia, hor gertatutako historia. Eta, momentuak, beti, ia nor gehiagoka, baina azkenean galdu genuen astilleroa, lanpostuak eta hori izan zen, bai. Hau beste pasierarako behintzat txukuna jarri dute, jongo gara pasieran? Bai. Euskalduna ingunura? Bai. Astillero hua izan zanetik, Karola Garabia, eta hor beste eraikin bat geratzen zaigu, ezta? Bai, Karola izan zen holaseko gurua bat, ez dakit 3-4 zeunden, gradan blokeak eta pieza montatzeko, eta hori da edifizio de bombas deitzen zana, zan dike usteko, ustutzeko, sartzen zanean, gero hor dago kaizon, ipintzen zan presa hori, kaizondeko izena, ipintzen da hor, ipintzen zan hori sarreran, eta gero ure ustu eta geratzen zan itsasontzia, kalzek eta ipini ondoren, zegoen reparatzeko moduan. Ontziola itxi izana, gaur egun zuretzako porrot bat izan da. Alegia ikustea borroka hori egintzala eta etzela lortu helburua edo beti geratzen da zerbait eta duintasun mailan eta hor geratu zen.
gu azkenean ingendun gure aleginak edo gure eskuan zegoena eta ja ez zegoen besterik egiteko, orduan ezin genuen egin gauza gehiagorik. Orduan holan geratu zen borroka hori hor amaitu zen. Orduan politikoki ere urte zailagoak ziren, bai, indarkeria zala eta etzala eta bar, horrek haustura sortu zuen? Bueno, hau izi izan astillero hau, zergaitik hau, zeukan tinte nazionalista bat. Eta orduan, horregaitik izi izan hau. Haukiko bazuen beste ikurra bat, behar bada igual esan iziko. Zergaitikan, astillero hau zen rentablea, rentabilitate aldetik zen rentablea. Eta gainera mundua eskatzen zuen hemen egiten ziren itsasontzi neurrikoak. Eta zuk ustezu, hau, langileak batez ere abertzaleak zirelako horregatik itxu zutela? Bai, hori zion lago. Bai, Bai. Ordezkaritza mailan abertzaleak nagusi zineten? Bai. Sindikatu mailan? Sindikatu mailan, hemen elakoak ginen indar handiena eta delegatu altean gehien bat genuena. Egoera honi, buelta emango aldio. Epe luze bat behar da. Dana da, mundu honetan dana da zikliko. Baina ziklo hau dirudienez iraunduko dugu beste 10 urte sakoneraino heltzeko eta hortik ikusi behar ze gertatuko da edo zer gertalei ikusteko dau. Bueno, bitartean ondo bizi egitezela edo aldan ondona edo humorerik eta osasunik heldu gabe. Eskerrik asko, bai. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko zeuri, Peli, kontatzeatik hemen duela 30 urte. Gertatu zen guztia. Zuri bon. Bale? Bai. Bai. Bizitzaren ezaugarrietako bat aldaketa baldin bada eta aldatzen oro bizi baldin bada, Bilboko erreka bazter hauek ez daukate puska batean hiltzeko arriskurik. Parajea eta arkitektura zenbat aldatu den, begibistakoa da azken 25 bat urteotan. Baina baita langileen profilari. Garai batean ontziak egiten zituzten hemen eta poliziari tarteka harriren bat edo beste bota. Gaur egun, zerbitzuak eskaintzen dira eta tamalez, alabearrez edo beldurrez, agintariek esaten duten guztia edo asko irentsi.